Da gero mila onutz etorri nien, Durango nesken dut gau, ez ebez, gureik. Josteko makinak eta dana lapurtu. Hori kontau apurrat, eta egia horrekin esedez. Dendi gurean amak esaten dago. Pagau zituela, guardasolak, Katalunian dibien dute, gerra hostien, aile gauetzin guardasolak, pagau biherzen zituen. Nik eman baina entzun dut. Eta, bueno, eskarromak jauzi ziren, da, lapurtuzko izan, posteko makinak eukezenak, dana, iseko bakotxak duten makina bat, eta dana lakartu zuen. Badakizu Josu Lazarrena, jazte kontatzen dagoen bere azkeneko liburuen? Zer guztu gero. Hemen egon ziren moruek, beste gauzatzen arte erete zituztela hemengo josteko makinetzin gerrak ara. Betxo. Huela alxeko zituzten. Bentsete, hiru makina erola gau esan, ez da bakotxak duten bat, kanporako bat abordeta bat, da besti josi, da besti dadanak elaportu zitu izan. Da, bueno, dendako gauza guzti ba, de zero hasi. Gure aikitek esateran amamak, ba, gu kanpoen egon giniela, bera hemen bierrien egon zan egiten, da, azpiko ixerak edo, hogeiko ixerak, azpi ixerak, eros batzen da, alixek topagoen duzen, bueno, alixek erosi zituen bera gaitek eta alixek enpresen, bestik. Da, bueno, gero urte genuen aurrera, kale bat zen eusko pixu bat eta, Duña Iturria eta Ranetan, bueno.